Carlos, listo, bigarrengo platera, eta zanda bezala arkumia. Bai. Arkumiaren besoa. Hori da, hengo dugu hor arkume neko xamura geratzen da. Bai, konfitatuta izango da. Hori da, antzekoa da, konfitatu edo sartzen dugu bolsa bazio edo ditzen bai. Da. Arkumea, olio pixka batekin eta gatzakin. Ikusiko da, ikusiko da. Guzti hori dena erakusteko gu prest. Lehen da bizio zagaiak esan duzkizuet. Patata, tipulatxa, purina, esne gaina, oliba olioa eta arkume besoa. Listo ba, guzteko bueno. Moguan egingo dut dana, ez da? Bai, hasiko gara pixka bat arkumea, ura jarriko dugu arkume berotzeko. Bai. Orduan, hemen bertan jarriko dugu. Ura dute? Bai, erdi daño dola nahiko. Vale. Bai. Eta beste honetan baita, egingo dugu bete patata zuritu eta egosi egingo dugu. Hau hartu zezu? Bale. Bai, pixka bat gehiago. Pixka gehiago. Bai. Bete. Bai, horrela. Eta patatzen zat onela nahiko, ez da? Bai, nahiko. Patatzen nahiko. Bizu hau martxan. Bai. Hau jarriko dugu irakin dezala, baina bueno, gero jaitsiko diogu bakarrik epela mantentzeko. Hori da, bai. Eta gero espikatuko den, nahi bazute pixkat hemen dokagu poltsa bazio. Bai, gero ikusiko da, ez da? Bai, gero ikusiko da, baina esatea... Hau sartzen dugu hemen, bai. Ezurri gabe eta zer gabe, ja, dugu osatua. Uhum. Eta sartuko genuke hemen, gatzakin eta lio pixka batekin. Bai. Poltsa itxiko genuke, bai. Eta 12 ordu egongo zen, 70 gradotara. Labian. Da egosketa uran sartuta. Bai. Da roner edo makina bat, egin duguna, beroa erosi. Hori da, ba, beroa erosi, ura berotu. Eta jutzen da egiten. Ur motelian, ba, gau guztia, 12 ordu. Hori da, hori da. Eta, bueno, bitarten jarriko gara hau egiten, eta gero beste ur pixka bere izango dugu, tipulina, hori da, tipulatxa, egosteko, hori da. Jarri ba, guztiz bete ba. Bien, bien. Herriko kontuak ezaten nahi baita, ez da? Bai. Hori da. Badak ideak azuela bertan, kanpina. Bai, kanpina galanta. Bai, galanta dukagu gaina. Kalanta, bai, kapazitate handikoa, ez da? Kapazitate handikoa eta oso ongi garria. Oso ondo, bai, nik entzunda dakat, jende oso gustora juten dela, urte asko dagoela martxan, bai. Izena handiko kanpina. Bai, bai. Bai, nik ni tokatzen zaigu jutea anuntza eta negotea, pues, jute gau afaltzera edo piztinara edo zai, bai. Ura da gure egirilekoa. Ah, pila. Ze guk txarren ez dakau polikiroldegirik eta udaran hori da gure... Beak indakazue tratu egin da, hori da. Eta ordan herrikoa izan da, ba, zarrera zunkota bat ordaindu eta bertara... Hori da, berez herrikoa da, baina gero intzuten, hartzuten eta jarri zuten oso ondo. Hori oso ondo dago, eh? Bai, oso ondo dago. Oso ondo. Jarri ja. Eta gero hor... Udaran ez da egongo martxan, ez da? Udaran, bai, neguan... Osa, udar, barkatu, bai. Udaran bai, bineo neguan ez. Hori da, neguan... Zergatik piztina da, ez da itxila, ez da, irekila da. Irekila. Irekila. Piztina da, baina kanpina martxan egoten da, bi hilabete kenduta urte barruan, beste urte guztia, pues martxan. Ez da, tian, dozkagun bilbide politiak eta ikusteko basotartin, ba, jendea egoteko, zati, udako giroa da, gehiago piztina eta basoa da gero udazkena, pues orain izan dela temporada antxoen bai. Temporada txarra izan duguan, ez izan lan bidien, baina bueno, egonda. Bai, bestela gero bi pixkat indut antxo egun urte izan da. Ba, gure zonan ezer. Ezer gaina. Ni ze zona bat egana naiz, ni naiz jun antxo bila, baina batzuk bai, ba, gure zonan eramaten ditugu hiru bat urte oso txarrak hortan. Bai, joan zen urtean aterazian, azkenean, baino gostatu zitzaien. Eta aurten ez dira oso gutxe atera dira. Jendea jutun zen basora eta zun hartzen. Eta gari honetan itxoitzen egoten gara. Bai, bai. Baina, bueno, aurten nada. Aurten nada. Itxoitzea gehiago, tokatzen zaigu. Bueno. Bale, zei ba. Eta honekin ikuste nahiko izango degula. Bai. Ze pixka bat behar dugu bakarrik, orduan hau irakiten hasten denin gari, jarriko dugu martxan, gero hau tipulatxa baita hemen jarriko dugu, bai. Eta listo, gero ja lau pausotan bere ala daukago inik. Vale. Bueno, ba, ja... Temperatura hartu du, Bai, temperatura hartu daukago, hori da, patata botako dugu, eta egosten utziko dugu. Hori da, gatzat olio pixka botatzen zu, hori? Akaberan botatzen dio, ja... Hori da.
Hau ya jaitsiko diogu sua. Bai. Hau ya pelepela, ondaila eta hartuko eta arkumea. Bai. Da hau eina daukadena. Arkumea hoxen, ez da izango litzake hori gordinikan hemen sartu. Hori da, hori da, hori da gordina, honek 12 ordu pasatu ditu. 12 ordu. Eta orain sartuko nu hemen epeltzeko. Hori da. Eta hor utziko dugu beste gaur guztia egin egin arte, lasai lasai hor egonda. Temperatura hartzen, temperatura hartzen hori. Bale, earki. Esan hemen 12 ordu etzien ekarri dula einda pasadialako 12 ordu eta hor sartuko ginula, zuk esantzun bezala, hor zatia ja ezurrak kenduta. Hori da, ezurrak kenduta. Hau poltzien sartu. Hori da. Honela eta ze gehi sartzen zu hor barruan. Olio txorta. Olioa. Itxi eta esan bezala, erronerrian sartu eta 12 ordu. 45ean. 12 ordu 70 gradutara. Vale. Listo. Sistema berriak. Hori da. Bai. Eta hemen tipulatxa. Hemen tipulatxa dago dugu. Hau baita egingo dugu irakin. Eta irakitzen duen bitarten, pues 3-4 minutu gero zurituko dugu eta gero egingo dugu hau pixka bat glaseatu eta horrela. Pixkanak espetatu. Hori da. Ordan, abekin bitartean zeiton gatoz. Bale, pues nik uste ja tipulatxa jaina daola eta zugutik kenduko ditugu ja. Piska begundu dira. Bale, urunek ez du balizio, ezta? Ez, horre, horiak handiengo dugu. Bale, oain jarriko dugu gurina. Bai. Piska bat tostatzen, hori da horren ati ditzen diotu kremarekin, ze hau tostatuta hartzen du kolorea eta urraren zaporea. Eta, ah, zapore ere bai? Bai, zaporea baita. Eta gurina utzian, zapore ere bai? Hoi da, hoi da, hoi da. Vale. Orduan tostatu da, horren ati ditzen dugu urre bai, puntua. Bai kolore eta bai zaporez. Hori da, dana. Eta gero, botako dugu esne gaia, eta hemen janola, egosi zizkigun ja patata baita. Bai, hor egosta, bai. Dana, botako dugu, gero, hori, dena berrinduko dugu, eta bitarten bai, eta bitarten hau berotzen segitzen dugu. Gero, hau ondo dugu. Gero, hau eke zurituko dugu. Bai. Bale, bueno, tipulatxa zuritzen egiten, hori tostatzen nahi zegu. Ta... tostatzen baino, listo? Bai, bai, lasai, lasai, lasai. Bai, lasai. Bai, hor gaino, bai, esne gaia botako dugu. Baina, zua itzalita? Bai, bai, ez, emai zuzua. Bai, bai, bai. Zehara ikusten, oin ja, ez nagai abotako diogu oztut, osea, moztutzeko hori da. Vale, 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 vale. Orduan ez dauke importantziri. Ikusten, ze usai hau, nola dagoen usai hau urrarena, hemen, Orduan, oraintxe, nahi badezu patata atera hemendik eta bota duzu. Bara, barrura? Bai, barrura. Hori da. Zubitartean tipulatxea zubitzen, ez da? Hori da. Eta noretan egozituzu, zez zeiten dio, zeiten zen dio... Piska bat egiten ditugu egozi, bigundu, eta jentzen dio, indarra hori jentzen dio piska bat. Hori zea, nola, tipula glaseatua dian bezala eta estilo horretan, ez da? Hori da, hori hori oantxe momentu baten egiten dugu momentu baten, eta listo. Oain... Arki, hau gehoz egiten da, birrindu eta listo, ezta? Hori da, oain birrinduko dugu gazpiska batekin. Bale, earki ba. Irakin bat eman, eta oain, vale. Oain jarriko dugu olio pixka bat. Bai, eta hor salteatu bezala, ezta? Hori da. Earki ba. Eta oain nola ja egusiak eta biguina ditugun, hori da, min kolore pixka bat emango diogu, tostatu pixka bat, eta listo. Hori da. Hori, birrintzen dugun bitartean hori prest dago. Bai, igual zu hontan zartu zazu. Bai. Beno, nea bota, bai, hau nola nahiko berutu dan, mentxe nahiko. Bero bero inda do. Bai, txemiskotan. Bai. Agonela. Eta agonela. Eta hau birrindu, ezta? Bai. Jatza bota? Zuko dugu pixka bat. Txe. Pixka bat. Gimbe da. Hori da. Hori. Eta hau birrindu. Hori da. Birrindu. Hau birrindu eta begorritzian, bagatuz bereala. Hau listo bai, nola, ezta? Hori listo bai, ondo birrinduta dago, ja. Ja krema, ja ina dago, orduan. Bai. Eta tipulatxa baita nik uste ja ina dago dela, baita. Hoi baita kolore pixka bat hartu dute, ja ina zauden, orduan karamizatu dira pixka bat. Bai. Hau gero apaintzeko, ez da? Bai, hori apaintzeko, bai, apaintzeko eta pixka bat, eta hori jateko baita. Hola, xenatea eta listo? Hor, listo, listo horrekin. Onelatea, hau listo, bi pauso behin listo. Bi pauso egin da, bai geratzen zaigu, ja, arkume bukatzea. Hori. Horrekin ja, enplatatu eta listo. Bintxe. Hau,
olioakin, txastaria. Hau, ondo beratu da hila, hori bai. Hori da. Eta, aterako dugu, aberranduko gara, min. Ateratzeko, honekin. Aberatzen honena, ez da? Bai. Erki ba. Honen ingo dugu, guan, pixka koloria gorritu bat eman da, listo. Hori da. Behar dugu, egin behar dugu. Bai. Egin behar dugu, kolorea eman. Bai. Geo, enplatatzen jungo gara. Eta enplatatzen dugun bitarten, botako diogu honen jukua. Zukua. Zegatik hau izango da bere saltsa. Eta horrei irakin bat eman batzen duzu gaita? Irakin bat, reduzitxu. Arke ba. Ez, baina ez dugu behar hemen bertan, eh? Ah, hor bertan. Bai, bai, txartari bertan. Hau, arkume atera eta... Bere zuk horretan, horra bota saltza. Desglasatzeko eta dana. Ointxu gertu dut. Listo, hau listo, eh? Bai, lasai, pixka gehiago handikan, hau, beroa. Ba. Gero igual, botatzen dugunean, orduan igual pixka jaitsuko diogu eta ikusko dugu, nola doan. Baina, horrengo impaktori, zea, eh? Golpe eguna. Azala gorritzeko... Hori da, azala gorritxu eta tostatu eta dana... Hori da, bai. Orduan... Bai, ezke honek jo azalai pixkat, indar pixkat eban ezko zapore ere desberdin izak. Bestela hola egozitako zentzazio, hau buru da. Hau hendikan ez ikusi nola osatu zai hon nire bestela tak ekin da osaltatu. Zure kontu. Justa, hau hendikan, tak. Hau behar dugu kolore polita, nero, ura daukan oliokin asko saldatzen da. Bai. Eta zikina da, baina... Zer da? Pixka bat zikina nola, dana zikintzen duen horioz, baina, bueno. Bai, bai, bai. Baina, kusko ez du, eta behar du hori, tostatzea ondo. Baina, ziko diogu, azela, gai. Betik izatutze? Oso ondo. Arkumia, beti eukitzen duzu kartan? Bai. Bai, ezta? Modu batea obestea, beti, ezta? Generalki horrela izatzen duzu. Horrela, zerratik, azian zehar, aurrera zenguten zen lana. Bai. Danako txen erronerrian zartu. Hori da. Eta gero eskatu alatea eta listo, ezta? Hori da. Hori da, menuan bai ikien degula saltsan jarri. Hori da, bai. Baina kartan, beti horrela. Beti horrela. Zeman ja, buelta maten dugu. Claro, zuek aztegunean ere lasai autentuzte, ezta? Du aztegunka eran gehiago? Bueno, aztegunetan menuak ematen ditugu. Menuak ere bai, eh? Kartan ez da goten horren beste movimentua, baino menura bai. Bai, iltzen da jendia eta orduan beste erabateko lana da. Bai. Baina, bueno, ematen digu guri behita denbora aztegururako, pixka bestatzeko, eta aztegua, eta aztegurukoa, eta bueno, ondo. Bai, bihar detzi izango dugu, baitare bodak ezkontzak ematen dituzuela, baitare, hori da, eta ze ondo prestatuta den, eta zukaldiak, kriston zukaldiak, eta, bai, polita dago, bai. Ba, polita eta tamainu zede, ondik ja, eh? Hala, bai, bai, da, hau, nik uste, atera eukinko dugula. Hau, hemen txekarreko dugu, eta hori nizan dituztena, zukuakin. Bai, barrura. Hau, eska, bueno, hemen ez dago, oitxura daukat nola etxean, Gazakin zua. Gara, hori da. Zua botatzen da. Hemen, usten nola desglasatzen duen berezikoa, eta ja, kendu ingo dugu, ze honek ez dauk asko. Eta usten badigu gehiago, evaporatu batzik guera bat. Ba, eta saltzi gabe geratuko gara, ez da? Hoi da, hoi da. Horbein hartuko dut, oin kolera txiki bat. Usten nola loditzen joaten dan. Bai, erakizio la kamara, bai. Hori da. Usten, beha, loditzen da horrela. Beha, loditzen da horrela. Bakarra. Eta hau da, pues, arkumearen sustantzia guztia. Eta guztu honen emango zigula denbora jartzeko, baina honek ez digutzi. Eta orduan salseatuko dugu, eta gero bukatu ingo dugu ja, beste gureakin, eta ondo hartuko ditugu, nengo zukua. Eta guztu nola ia loditua dagoen. Ba gero, oain beste koliara batekin. Berrize freskatzen hasi du hemen. Bai, ja, negua dago, negua dago. Trumogirua, bai. Epa, bakatu. Baina, ingo dugu hemen urraren... Urraren purea. Hori da. Patatekin inda. Hori da. Horra jarriko dugu. Bai. Eta guen, tripulatxa jarriko dugu pixka bat. Guztuko dugu horrek ikan. Zatituta hola xe? Hori da. Eta... Zer dut hori da. Horrela jarriko dugu. Eta listo. Eta finito? Finito. Hori da. Bira, gaurko bigarrengo platera, eh? Arkumia, zeuzai, bere lan ator.
gure xefaren azken ukitua. Ura berotu eta bertan arkume poltza zartu. Ur berotan, banan-banan, patata eta tipulatxa egozi. Gurinari urra kolorea eman. Esnegaina gehitu eta patata egozia ipini. Eta guztia murriztu eta birrindu. Tipulatxa egozia zuritu eta erditik ebaki. Arkumea poltzatik atera, zartagi bero-beroan gorritu eta atera. Bere zukuan, poltzako saltza ipini eta murriztu, eta guztia aurkeztu.